niri asko guztau ze uste dut dala oso gertukoa eta erreflegetan dagoen ez errealitatea. Gero zuri txenotzu pentsatiet kontzientzietako guri bebai ze gauza gertatzen dinta orduan, niri pentsagat oso egokisa. Gaur errepidearekin zerikusia duten lagun batzuk gonbidatu ditut. Nik kotxetik amiltuta atera nintzen eta ikusten duzuena. Irakasten dau, berak badaukola konponbide bat, baina guk ez. Azkenean da robot bat. Ez basala egoten robot hori ezingo zalain historia dana hori eta ezingo gabela pentsa guk ez dokugula bigarren aukera hori. Niri pentsau jat oso gertukua, ze azkenean esaten bazan pertsona bat izango zen desberdina. Eta robot batek erakusten duzku, berak adibidez, berak esan duen moduan, berak ikusitxula bizitza bat baino gehiago, baina guk daukagula azkenean bat. Orokorrian pentsau jat oso unkigarrixa, ze jarri dituzten historixiak eta emozionamendu usta azkenean. Trafiko istripuak zure bizitza betirako aldatu zuela esango zenuke? Bai, zantzai gabe niretzako guzti aldatu zen. Josu beha ze pasau da, nola? Ikasi gauza asko. Honek jarri duzku gehiago egoeran, azkenean pentsetan gau hori gure familia izango basan. Etxeko atea ireki ondoren, ertzain edo udaltzen batek, zu istripu batean hil egintzerala esaten die. Zer pentsatuko dute, zer sentituko dute, kapaz izango dira aurrera egiteko bizitzan, zu gabe? Guztau jamordaz, azkenean situazioa zen oso realak, eta orduan, zazen egoireten. Azkenean pentsatzen zinun, zuri pasetan bajatzu hori, ikusten zinun zu izango baldut moduen. Gainera, uste dela oso garrantzitsua, olako gauzak erakustia gaztiei, zeba azkenean laster erabilbitzugu kotxiak eta lan.